Asko falta alda, eskalonaraino? Leguardi edo, gehiago ez, ilundu aurretik, han izango zarete. Artu zuentzat! Ordainetan otoitzegin nire arimaren alde, eta batez ere nire kargamentuaren alde! Aio! Jainko azurekin! Jasozak matxa! Atorrona, matxa bion artean jango diagu. Baina gauza bat agindu behar didak. Zer? Txandaka jango dugula, nik ale bat eta ik beste ale bat. Bat eta bat, ados. Eman itza ez du alaldiko matxale bat baino gehiago hartuko. Bai. Neuk ere berdin egingo diat, sorta erdibana egingo diagu. Zintzo jokatu behar diagu, tamparik gabe. Ados. Mede abrua, ziria sartu didak! Zer? Engainatu egin hau kumea raioa. Jainkoaren aurrean zin egingo nikek, matxak irunaka jan dituala! Ez! Bai! Ez, ez! Zergatik uste du hori? Nik binaka jaten itian, eta isilik, ez duk txintik ere esan, ez kesarik, ez ezer! Ez diat herrietarik egin nahi, ik zerbait ikastea nahi diat, etorkizunean nire lezioak probetxu handikoak suertatuko zaizkik. Bai. Tira, bila dezagun aterperen bat gaua babesean pasatzeko.